Arratsalde on guztioi eta ongi etorri hirugarren digitaldi honetara. Antolatzen ari garen webmintegia web plan digitalaren barruan kokatuta daude eta irakasleak, ikastetxeak, azpiegiturak eta eredu aurreratuak hartzen dira kontuan. Beti ere ikasleak erdigunean kokatuta. Eta dakizuenez, plan digital honetan beste gauzen artean Europatik datorren edu markoa dago, irakasleen gaitasun digitalaren markoa. Eta marko honetan 6 eremu bereizten dira: konpromiso profesionala, baliabide digitalak, irakaskuntza eta ikaskuntza, ebaluazioa, ikasleen ahalduntzea eta ikasleen gaitasun digital. Lotutako 6 web mintegi diseinatuta edo aurreikusita daude, hilean behin egiten direnak. Lehenengo biak azaroaren 17an eta abenduaren 1ean izan genituen eta markoaren lehenengo eta bigarren eremuari lotuta daude. Eta gaurkoa ziberbizikidetza seigarren eremuan kokatu behar dugu. Bukatzeko, gogoratu YouTubeko txatean zuen ekarpenak egiteko aukera izango duzuela, baina horretarako Gmail kontu batekin logeatuta egon beharko duzuela. Eta besterik gabe, Make Irigoyerekin utziko zaituzte. Arratsalde on guztioi, mila esker gurekin egoteko tarte hau hartzeagatik, eta gainera tokatzen ari zaigun egonetan zer esanik ez, ezta? Ziberbizikidetza da denok dakigu gure egunerokoan lana, ardura, kezka, esku hartze egin behar egitera eraman gaituen gai bat, berdin da gailuak mahai gainean izan edo ez. Eta horren inguruan arituko gara, baita ere, batzuetan susto eta disgustu ez ere bai. Arratek esan bezala, eta horreko web mintegietan komentatu bezala, konpetentzia digitalaren inguruan, digitalizazioaren inguruan, gure markoa izango da DICOM-EDU. DICOM-EDUk markatzen ditu arlo ezberdinak, alde batetik profesional gisa guk hezitzaile moduan garatuko ditugunak, gaitasun pedagogikoak, bakoitza bere arloarekin, bere edukiekin, bere prozesuan martxan jarriko dituenak, eta ikaslek lortu beharko gaitasunak. Hor mugituko gara. Gure gaia gaur ziberbizikidetza izanik, isla batzuk, komentatuko ditut hasieran, ze gai hau ikastetxetan, mahai gainean jastean, anitzetan galdera da. Hau gure gaia da, hezitzaileok honetan sartu behar dugu. Komentatu dugu pixka bat, DICOM-EDUk zer aipatzen duen honen inguruan, ziberbizikidetzaren inguruan. Alde batetik, konpromiso profesionala arloan, hori da gu hezitzaile bezala, gure garapen profesional eremuan, aipatzen du ezinbestekoa dela jakitea teknologia digitalak erabiltzen komunikatzeko antolamendu mailan, hezkuntza komunitate kide guztiekin, familiekin, ikasleekin, gure lankideekin eta gure ikastetxean ez daudenekin ere bai. Eta gainera hori baino gehiago ere aipatzen du. Hori modu eraginkor, arduratsu, etiko, egituratu eta kontzientea. Aipamen bat, etiko eta kontziente horrek ematen digu pista. Hau komentatu dugun guztia beti da, badakizue DICOM-EDU, garapen maila desberdinetan neurtzen dela gero, hizkuntzekin bezala A, B eta C. B izango zen garapen ertain bat, eta B mailan aipatzen ditu hauek. Bizitzan edozein gauzarekin bezala, egitura kontziente bat martxan jartzeak eskatzen du hausnarketa prozesu bat. Askotan esaten dugu, letxuga bat erostea, ekintza politiko bat da. Ez delako berdina, baserritarrari erostea, auzoko denda batean erostea, edo superfizia handi batean erostea. Hori pixka bat eramanez gure teknologia mundura gauza bera da. B mailak eskatzen duena da, kontziente izatea, aukeratzen dugunean komunikatzeko, ziberbizikidetzan aritzeko bide
egitura, erabaki bat, kontziente izatea zer dagoen horren atzean. Zer gehiago eskatzen digu arlo honek? Teknologia digitalak lankidetzarako erabiltzen jakitea. Eta hor, beste lankideekin jakitea partekatzen, trukatzen, elkarlanean aritzen, ezagutza eraikitzen. Beti bezala, zer, noiz, nola, hori kontziente egitea eta modu eraginkor batez egiten jakitea. Goazen beste arlo batera. Irakaskuntzan martxan jartzen ditu prozesu didaktiko-pedagogikoetan, hezitzaileok, profesional gisa, jakin behar dugu teknologia digitalak erabiltzen ikasleak orientatzeko. Eta hor, kapazitan behar dugu elkarrekintzak sortzeko beraiekin, harremanak eraikitzeko, laguntza emateko, ikasle bakoitzaren jarraipena egiteko. Baita ere, sustatzeko ikasleen arteko elkarlana. Eta hor, gure jardueretan, gure sekuentzia didaktikoetan, txertatzeko gauza izan behar dugu. Eta baita ere, ingurune digitaletan trebatzeko ikasleak. Goazen, beste arlo batera. Azkena da ikasle garatu beharreko kompetentzia digitala. Hor, ikonpedu eskatzen duena da gu profesional bezala, egin behar ditugula planifikazio batzuk lortzeko ikaslek bere hezkuntza etapa bukatzean, teknologia digitaleak erabiltzeko, komunikatzeko eta lankidetzan kompetente izateko. Hor, ikaslek jakin behar dute elkarren arteko interakzioa sortzen, gauzak partekatzen, gauzak trukatzen. Eta herritar bezala tokatuko diren egoera guzti erantzun egokia propos bat ematen. Hau dena ikusita, argi dago, ziberbizikidetza eta komunikazioa eta lankidetza garatzea profesional bezala bai dago ditugula. Gaurko web mintegian erabiliko duen sekuentzia hauxe da. Lehenbiziko gaiak bukatuko dugu. Non gaude momentu honetan. Ziberbizikidetza, berez, izan daiteke aldekoa edo ez aldekoa. Orduan, ziberbizikidetza positiboa zertan datzan pixka bat aurkeztuko dugu. Bakigu ziberbizikidetza arazoa eta arriskoak daudela. Eta indarkeria egoerak ere bai. Zer gertatzen da hori. Eta bukatzeko berriz hasi gara hezitzaileok zer garatu behar dugun profesional bezala, eta bukaeran, bale, horren guztiaren aurrean guk zer egingo dugu. Badakizue web mintegi hau, gainera lotuta dagoela Moodle gunean dagoen irakasle digitala ikastaroarekin. Eta ikastaro horretan, web mintegi bakoitzak izango duela modulu bat berarekin lotuta, eta arrate komentatu bezala hori izango da ataza bat. Bueno, web mintegi honetan ere, emango dugu aukera, ikastaro egiten ari zaretenok, ataza horren lehendabiziko hasiera hori ere egiteko. Eta horrela ja, Moodleen jarraipena zuzena izateko. Goazen ba, non gaude? Aurrez aurreko eta lineako mugak, hori da, analogiko, digitala, online, offline, badakizunen aipatzeko modu asko ditugula, egingo dugu historia pizkala. Bale, aurrez aurre honezkero, opala, horrentxe bertan, nik galdetuko nizuek ze adineko kuadrilla bildu gara hemen. Zuzen bidez, salbuespen, guztiok izango ditugu 15 urte baino gehiago. Horrik ikusten duzu badela 15 bat. Kuadrilla batek izango du 30 urte baino gehiago. Eta beste batzuk ere 50 baino gehiago ere bai. Bale, hori guztia zergatik. Pixka bat kokatu behar dugu. Teknologia berriak oraindik ere entzuten dugu, eta 50, zenbaki horrek esan nahi duena da, nolabait, ordenagailuen mundu hori personal mailara hurbiltzen hasi zirela hori dela 50 urte. Horrek esan nahi du 50 urte baino gehiago ditugunok, bizi izan dugula momentu bat teknologia digital hori gabe. Eta denbora espazioak mugatzen zizkigula harremanak. Hortik aparte, bakin dituen beste bide batzuk. Telefonoa,
Baginon beste teknologia, baginon posta, gutunak, telegrama, faxa. Bueno, baina gehien bat, mugatzen gintuena zen denbora espazioak. Salto handi bat izan zen, horre dela 30 urte, internet hasi zenean gure bizitzetara hurbiltzen. Horrek bai, hautsi zituela modu disruptibo batean, espazio denbora. Eta nik askotan komentatzen dut, eman dezagun gure espazio denbora, plastilina honekin, denbora eta espazioa mugatzen duela. Hasi zen agertzen internet, eta internetek ja hautsi zituen, eta hasi zen gehitzen. Oroitzen naiz ni, adibidez, nire familia, zer suposatu zuen, 35 urtez Txilen genuen familiarekin, kontaktu hurbilago bat egin ahal izatea ordura arte ezin zena. Telefonoa garestia zen, handiko nahi zintzuten, hemendikara nahiko lan ere bai. Bueno, komunikazioa, denbora, espazioa hautsi zenean, etorri ziren aldaketa handia, afektiboa eta komunikazio inguruan. Claro, poliki-poliki, internet horrek espazio gehiago hartu du gure bizitza. Eta hori dela 15 urte, iritsi ziren telefono adimenduak. Naiz eta garestia izan datuen bidez konektatzea, baina ja hasi ginen edozein lekutan ginela ere gure esku, gure poltsikoan eramaten konexio bide hori. Eta zer esanik ez, hori dela 10 urte WhatsApp iritsi zenean. Bueno, hau dena, jokatzen ari naiz gaur komunikazioaren inguruan. Honek ere badu bestalderri bat, hezkuntzari begira, ez da gaurko gaia, baina horrek ere ze aukerak eman dizkigun hezkuntza prestakuntzan hori. Utziko dugu albo batera gaur ziberbizikidetza delako gaia. Bueno, guretzat, bizi izan dugunontzat prozesu hori, baliteke espazio horiek berezita sentitzea gaur egun ere, segun zen momentutan gauden, segun izan den prozesua. Baina gauza bat, hori dela 2 urte, gutxi gora bera, pandemia iritsi zenean, denek egin baldin badugu salto bat, izan da, konfinamenduan, gure bizitza muga guztiak hautsi ziren, lausotu ziren, eta etxea, kalea, lana, publiko, pribatu, domestikoa, komunikazioa, izan genuen aukera teknologiaren bidez, neurri batean edo bestean garatzeko. Zer gertatzen da, denok erabili dugu plastilina eta kolore bat baino gehiago. Plastilina, gero eta gehiago erabiltzen duzunean, batzutan garbia dituzu zein diren koloreak. Bueno, normalean bukaeran nola gelditzen da. Hor dago plastilina, baino dena dago batua, muak desegin dira. Ba hori da, gure ikaslentzako, eta batez ere, orain dela 15 urte jaio ditendako, gaur egungo egoera. Beraiek bizi esparru analogiko digital berezi horiek bizitzen dituzte horrek. Dena dago. Mugak lausotu egin dira, izugarri, eta zuzenekoa bezain garrantzitsua da digitalean gertatzen ari dela. Bueno, pixka bat hor gaude. Niri gustatzen zait bat datuak biltzea, ze batzutan, gure sentsazio personal, pertzepzioak batzutan distorsionatzen dute gero. Datuak bilduta, emango dizkizuet, COVID aurreko datu batzu. Eukiz online ikerketak, COVID aurrean, hori dela 2 urte. Esaten zuen, umeek ia egunero 3 ordu ematen dituztela konektatuta. Bereziki, 196, hori da, lautik 3, lagun eta senedekin hitz egiteko, komunikatzeko. Telefono adimenduak, ikusten dituzue datuak, 9-10 urterekin ja erdik zuten. 11-12, begiratzeko puruak, eta ja 15-17 urterekin ja guztiek. Horrek esan nahi du lehenago ez dutela teknologiarekin kontaturik izan ez, ze hori baino lehenago, hori izan dituzte bideo-jolasak, badakizu bideo-jolas horiek badutela komponente sozial handi bat, eta harremanetan egoten direla berien artean, anekdota bat. Nire hiloba batek, beste batekin gaixo zegoenean, zer egin zuen, galdetzeko zer modu zegoen, Royaletik idatzi zion. Bai, egon ez berekin, ongi dago. Bueno, guretzat, pentsa ezina da, norbaiti, bideo-jolas baten bitartez galdetzea zer modu zaude. Bueno, beraiek inkorporatuta dute hori. 9 urte baino lehenago,
erabili dituzte etxekoen telefonoak, erabili dituzte tabletak, erabili dute lagun baten telefonoa. Kontaktua izan dute, hor daude. Datuek esaten dute, gero eta kontrol parental gehiago egonda ere, oraindik ere lautik bat dabilela era aske, adin horietatik behitik. Hamazazpitik aurrera ere, zer esan dezakegu horren inguruan? Ni bigarren hezkuntzakoa naiz, latina eta grekoa ematen dut, eta gure disiplinaren erronka handienetariko bat da, oraina eta iragana lotzea ulertzeko non gaude, nondik gatozen, eta nerabe baten bizitzan badakizu zer den denboraren pertzepzioa, ez da berdina. Orduan, batzutan, 2000 urteko salto horiek emateko bide bat, izaten da, beraien bizitza hausnartzea. Nerabe baten bizitzan, 2-3 urte da, eternidade bat. Beraiekin hitz egiten dudanean, eta esaten dien, zer aldatu da txikitatik orai arte. Teknologia digitala gertzen da, argi eta garbi. Zer uste duzu aldatu dela zure bizitzatik orai 5-6 urte dituen batentzat? Eta beti talde guztietan komentatzen dutena da, beraiek sortu dira pantailekin gu, ez gara ibili hasiera-hasieratik. Eta normalean, esaten dute, kezkatzen gara ikusten dugunean 2-3 urteko ume bat telefono batekin eskutartean, edo beraiek kontziente dira aldaketa horretaz. Esan nahi dut, hor gaude. Beste ikerketa bat, gazteen euskal behatokian dena. COVID aurreko datuak, ze COVID eta gero, datuak gehiagora joan dira. Batzuk erraten dute, bikoiztu egiten direla, zenbat ordu, eta baina, hauen dira COVID aurreko datuak. Gazteen erdia zegoen 3 edo 4 sare sozialetan. Ia egunero WhatsApp erabiltzen zuten, Instagram eta YouTube. Instagram gehiago emakumeen artean, YouTube gizonen artean. Hor, badakizue arrakala digitalak, badirela ezberdinak, bata da irismen arrakala, izan daiteke arrazoi ekonomikoengatik, izan daitezke hainbeste faktore, genero arrakala, erabilera arrakala, badira adin arrakala digitala, badira ezberdinak, eta kasu honetan ikusten da, ez? Instagram dela gehiago irudiarekin, bisualarekin, jolastu komunikazioarekin, gorputzarekin, kasu horretan, genero arrakala horra gerian da. Zer datu gehiago dugu hor? Ikasleek edo gazteek aipatzen dute, 96%ek bere etxekoek baino gehiago erabiltzen dutela. Pixka bat egiteko nork egin alduen jarraipen bat beraien erabilera horretan, bere gehiago. Eta hor erdian, ez da gaurko gaia ere, baina aipatzeko modukoa da euskararen egoera. Soilik 15% erabiltzen du euskara sareetan. Gehiago emakumeek gizonek baino, eta hori ikusten zuen lurraldeka Gipuzkoan. Ez da gaurko gaia, baina arreta jastea hor. Teknologia digitala zerbait ematen badigu da komunikatzeko, ahozkotasuna lantzeko bidea, momentuz ez dago bermatua ez edukia, ez bideoiek, eta hizkuntza gutxituen kasuan, euskara bezala, estrategikoa da hori sustatzea. Hau guztia pixka bat zen komentatzeko. Harremantan gaude etengabe, oroitu, plastilina dena, batez ere gazteak, eta inkluso gu ere bai. Analogikoan, digitalean, modu sinkronoan, modu asinkronoan, eta bereziki hipermedia lenguaia ere bai. Hipermedia horrek zer esan nahi du? Idatzizkoa gainditu egiten duela, eta adibide garbi bat, gehiegi luzatu gabe. Aste honetan hasi da Funkiz. Jende guztia, edo jende asko, eta bestela galdetu horren inguruan. Telebistan agertzen bada ere, aplikazioen bitartez Instagramen, Twitterren, hor daude komunikazioa. Edo baserrian dela euskaraz dagoen reality hori, ez? Badu aplikazio bat. Hori da hipermedia. Komunikazioa gaur egun, ez da ematen esparru desberdinetan, inkluso esparru bakoitzean modu desberdinetan ematen da. Telebistan ikusten duzuna, ez da gero Twitterren agertzen dena, edo Instagramen beraiek publikatzen dutena. Informazio desberdina da, ez da derrigorrezkoa dena jarraitzea, baina denen artean osagarriak dira. Hori da gure ikasleen, edo gure ikasle askoren egoera.
ulertzeko beraien komunikazio puzzlea. Ba, dena lotua dagoela, adibide batzuk ikusteko nola digitalekoa iristen den gure ikasgeletaraino, ikastetxetaraino edo alderantziz. Bueno, hori ikusten duzu, oso famatu egin zen, hori dela gutxi, el juego del calamar. Netflixen agertu zena, helduentzako, 16 urte baino gehiagokoentzako. Zer gertatzen da? Seria ikusi ez dutenek ere jaso egiten dute sareen bitartez, TikTok, Instagramen bitartez. Eta hor zer gertatu zen? Ba, hor trama, segurazki ezagutuko duzu, zirela umeen jokoak, bueno, gero bide basatik, krudel batetik bideratuak, eta bapatean gertatu da eskoletan hasi direla joko horiek martxan, eta nolabaiteko indarkeria bideo horiek ere batzutan martxan. Ikusten duzu, salto egin du gure ikastetxetara, erdian daude mozorroak, ikusten duzu, txandaizin hori jatekoetan agertu da, eta umeen jolas gunetan, eta gure patioetan. Iritsi da, lotuta dago. Umeen batzuk ez dakite zer gertatu den, baina badakite jolas hori beste modu batezkoa dela hori. Eta jolasten dute, serien gertatzen den bezala askotan. Hor dugu aukera guk, beraiekin hori lantzeko. Adibide gehiago. Dola gutxi, Bilbon, instituto batean, Mikel joan zen ikusi zituen Europan eta beste leku batzuetan gertatzen ari ziren ekintza, eta erabaki zuen gona batekin joatera. Izan zen gatazka bat ikastetxean, psikologaren gana, gero gurasoen gana, gero zigortu zuten, gauza da. Berak hori sareetara eramantzuela, hashtag bat, traola bat bideratu zuen, eta ekintza bat izan zen orokortu zena desent eta leku askotara iritsi zena. Ikasleak ari dira bizitzen eta ari dira gauza martzen jartzen, beraien artean sareetan barna. Eta lotuta dago gure ikastetxeko bizitzarekin. Ez hori bakarrik, hemen, eta hor salatu nahi zuena zen, askatasuna eta ez baztertua izatea, berak erabakizuelako gona bat jastea. Beste batzuk ez dira hain iraultzaileak ez, hor dituzte beste erronka batzuk, challenge horiek, TikToken oso arrunta direnak, adibidez batatzen zintzilik jartzea eskolako pertseroietatik, edo Marekin challenge hori zen, izoztuta gelditu talde oso bat, klase bat hori, eta grabaketa bat egin. Horrek igual izan dezake, inkluso talde kohesioa lortzeko beste ikuspia. Ikusten duzu, dena ez da ez ona eta ez txarra, segun zer dagoen atzean eta zer bilatzen den. Hor gaude. Eta hemen, ez dugu momentu batean ere aipatu, gailua mahai gainean ditugula. Galderatxo bat egiteko tartea. Hor ikusten duzu egiten ditugula olako galdera interaktiboak, zer datorkizu burura ziberbizikidetzaren inguruan hausnarketzean. Ziberbizikidetza entzutean, bi hitz baduzu aukera botatzeko. Zer etortzen diren lehenbiziko bi hitzak, mesedez. Hor duzen, menti.com helbidea eta kodea galderara iristeko.
Gehien errepikatzen dena. Gehien errepikatzen ari direnak, dira tamaina handiago dutenak, ziberbullying, empatia, erronka, arriskua, errespetua, harremanak, erronka, kontrola, empatia, ikusten duzu oso bi multzotan salkatu dezakegula, ez? Alde batetik, errespetua, berdintasuna, harremanak, empatia, komunikazioa, ze beharrezkoa den ziberbizikidetza hori modu onuragarri batean aurrera egiteko, eta bestalde, kontrakoa ez, kezkak, beldurrak, ziberjazarpena, ziberbullying, eta dena egia da. Eta kontua da, horri aurre egiteko, badirela jarrera desberdinak. Eta segurazki denok barnean dugu hori, alde batetik, errespetuan, empatian, berdintasunean, aurrez aurre egiten duen lan hezitzaile hori, hor egin beharraren segurtasuna badugu, eta bestalde, eta nola egin, ez? Kezka hori. Ea, hori egiten dugun bitartean, zerbait gertatzen den, eta ez garen kapaz manejatzeko. Ikusten duzu. Haundienak hori dira, bi bloke. Bueltatuko naiz aurkezpenera, eta, karo, rezeta magikorik ez da, baina ez da gure egunerokoan ere ez. Orduan, garbi egin dezakeguna da, kontziente izan, egoera hor dagoela, eta zerbait egiten behar dela, eta ez egitea zerbait egitea dela ja. Ez badugu deus ere egiten ere, horrek badu bere bidea eta iritsiko zaigu gure egunerokora. Eta segurazki norbaitari da hor bideratzen ziberbizikidetza hori, eta segurazki ez guk nahi dugun marko horretan, hori da, empatia, harremanak, berdintasuna, errespetua. Hori da lehenbizikoa gauza. Niri asko gustatu zitzaidan berriki ikasiko jardunaldietan Amaia Arroyo Sagasta irakasle, hezitzaile eta kompetentzia digitala, komunikazio digitalean aditua, berak proposatzen zuen gidaritza digitalaren kontzeptua. Esaten zuen, nolabait ulertzen badugu aurrez aurrekoan egiten dugula jarraipen bat, gidaritza bat gure umeak hazteko eta progresiboki aurrera egiteko, logikoa izango zen zentzuzkoa eremu digitalean ere gauza bera egitea. Ez zena izango oso logikoa da esatea. Ez, 7 urte edo 9 edo 10 urteak arte, ez dugu ezer egingo, ez dagokie adinari, legalki eta hori guztia, eta gero 10 urterekin zer planteatzen zuen. Berak proposatzen duena da, ingurune digitalean eta pantailen erabileran bide laguntza kontziente bat eskaintzea, umei. Egiten den erabilera osasuntsua, segurua, eraginkorra eta esanguratsua izan da den. Hori, progresibo bat. Gidaritza digitala horrekin lotuta, orain arte IKT edo TIC bezala aipatzen ditugun horietan, informazio, komunikazioa berez badu ja hor ziberbizikidetzan konponente bat. Baina aditu batzu ja, esaten dute, biztaratu behar da gehiago hori. Eta horregatik agertzen da euskeraz H hori, HIKT hori da harreman, informazio, komunikazio teknologia, gaztelaniaz erre hori, relazional, bai? Zergatik? Beraien ustez, estrategikoa da biztaratzea hori. Eta, adibidez, Carmen Ruiz Repullo, esaten du teknologia afektiboak direla dagoeneko. Carmen Ruiz Repullo, ezagutuko duzue, agian, Pepa eta Peperen historia. Berak askotan, irabekin, erabiltzen duelako genero indarkeriaren eskalera zikloria dirazteko oso famatu eginda ipuin hori. Eta berak esaten du, teknologia digitalak afektiboak bihurtu direla, hor gertatzen ari delako sozializazioa eta subjektizazio bat ja. Eta hor, emozioak eta sentimenduak adierazten direlako. Gure gazteek hor ari direlako bere komunikazioa eta bere eskuartzeak, esperientziak bizitzen. Eta horrek badu eragina. Beraz, H hori, harreman dimentsio hori, biztaratu egin behar dela,
hartu duen protagonismoagatik. Rosario Ortega, beste aditu bat bizikidetzan, elkarbizitzan, esaten du, eremu digitalean pertsonen arteko harreman sarea da ziberbizikidetza. Hor mugituko dira. Komunikazioa, sentimenduak, balioak, jarrerak, errolak, estatusa eta boterea. Boterea edo boterekeria. Lehen esan duguna, kontaktuan daude harremanetan, baina gorai guazen ja zentratzera. Eta hemen, bizikasi aspalditik, lehenago bizitzarako eta elkarbizitzarako programak egiten zuena, hezkuntza sailetik, azken 15-16 urteetan, ziberbizikidetza positiboa ederki kontestualizatzen ibili izan dira. Eta hor, harremanak edo ziberharremanak, ze hau da beste gako bat, azkenean online, offline, aurrez aurreko lineako dena bat da, horitu, plastinaren mundu hori, harreman horretan askotan burua etortzen zaizkigu besteak. Beraiek esaten dute, kontuan izan behar dugu, ziberharremanetan, harremanetan, 3 konponente daudela. Bata da, ni nirekin, eta hori da, bizitzan, seguro dudan bakarra, ni nirekin sortu egingo naiz, eta ni nirekin joango naiz. Besteak, batzuk egongo dira, denbora luzez nire alboan, beste batzuk sartu atera, edo ez, eta gero ingurua dugu, bestelako bizidunak, gauza eta azken gure planeta eta unibertsua, hor gaude. Ze harreman dugun 3 dimentsio horiekin izango da garrantzitsua baita ere ziber horretan. Segun ni nola nagoen nirekin, horrela jokatuko dut besteekin. Besteek segun nola dauden nirekin eragina du eta ingurua. Alde batetik 3 dimentsio horiek eta beste alde batetik kontuan izan ziberbizikidetza eta bizikidetzan bizirik egotea da gatazkak izatea. Bizitzako parte bat. Gauza da, hori kudeatzea zaintza presente izan da. Hori da ziberbizikidetza positiboa proposatzen duena da. Ziberbizikidetza eta zibergatazkak zaintzarekin kudeatzea. Hori bideratzea. Horrek ematen duelako kalidade puntu hori. Bale, pauso bat gehiago. Guazen definitzera zer den hori. Bueno, hemen badituzte bi proposamen, badakigu bitartasun horrek normalean ez duela islatzen errealitatea inoiz ere, baina, bueno, kasu honetan da, pixka bat kokatzeko. Elkarbizitza harremanak erregulatzeko modu asko daude, bat da heteronomoa eta hemen autonomoa. Bale, heteronomoa. Autoritatea dute agintzen dutenek edo agintzen duenak. Balioak izan daiteke sozialak horren barnean sartu balore sexista, machista, racista, klasista, kapazitista, sartu estereotipo guztia, ezaugarri fisikoko ondorio desberdinak, bueno, hor sartu balio, inposatu pilo, banatzen gaituztena kolektibo ezberdinetan, batzuk privilegiatzeko eta beste batzuk zapaltzeko. Bueno, goitik berako harremanak erekitzen dira, askotan presioaren indarrarekin, eta errespetoa eskatzen dena da alde batekitikoa. Ba, hau lurra hartuta, adibidez, jarriko dizut kasu bat. 10 urte, telefono hartu, lehenbiziko aldiz, eta WhatsApp. Hurbildu klasikoengana, taldean sartzeko. Hor ja, hasten dira ja hor lehiak. Behin sartuta, ikasle horri, administrariak, halako batean, izan zuen ez dakiz historia, eta bota zuen taldetik. Eta gero sartu zuen, eta gero bota, eta gero sartu. Bueno, hori da, ez? Agintea duenak, antolatzen du bere eremu hori kontuan izan gabe guztion ongizatea. Zehun hori joan zen etxera, eta esan zion aitari, bota naute berriz ere nire klasiko taldetik. Hor zegoen, kezkatu da. Aitaren erantzuna. Lasai, egintza zuzuk talde bat, eta jazta hor izango duzu agintea. Horrela izan zen. Umeak egin zuen, beste talde bat, talde paralelo bat. Hor sartu zein beste bat, karo, hor berriz ere, presioa, sartuko zen nire taldean edo bestean, edo bietan. Eta, iritsi zinean ametxera, handik 4 ordutara, zer, bai, hau pasatu da,
esan diot, egin du beste talde bat, eta hor dago ja, hor ja agintzen du berak, ez du arriskuri. Bueno, baina hor bai dugu beste arazo batzu. Claro. Gaia landu zutenean, oraizu zara administraria, eta egingo duzu besteak egiten dugu zabera, edo zure lagunei emango diezu administrari izateko aukera. Gatazka, horrengo gatazka zen. Berak, bere talde horren ikono bezala jarri zuen Atletikoko lehoia. Badakizu momentu batean, zer suposatzen den horrek futbolak, eta problema izan zen, erabaki zuela administrazio hori konpartitzea bestekin, baina batek kendu ziola lehoia eta jarri zuela beste bat. Hori da regulazio heteronoma. Ni dut agintea, eta nik egiten dut nahi dudana, ontuan izan gabe propio, beste ongizatea. Eskubideak izango dira, agintea dutenenak. Eta bete beharrak besteenak, ez? Ez baduzu administratzeko hori, hor. Gatazkin kudeaketa hor beti egingo da saria eta zigorraren bitartez. Eta hor errua agertuko da behin eta berriz. Beste adibide bat. Bikote bat, bikote horretan, mutilek eskatzen dion eskari bidaltzeko argazki bat, eta maite baldin badu bidali behar dela. Hori da, presiopean, maitasun erromantiko eredu horretan, eskatzen dio maitasun froga bat. Hor, irtenbide bat baino gehiago daude, baino eredu izango zen, eta hor, heteronom honetan sartzen da. Ez badu betetzen, izango du zigorra esan dut, edo markajea, edo beste kasu posible bat hor, desberdin izateagatik, zigorra edo markajea. 12 urteko mutil bat, hasi zen instituto batean, eta sozializatzeko modua berehala izan zen forraindeko josetan sartzea. Berari bururatu zitzaion esatea, forrain oso darkorra zela, indarkeria gehiegi zegoela, eta ez zitzaiola gustatzen. Izan zituen ondorio larriak. Saria, zigorra. Holako planteamendu honetan sartzen dira. Bestea zein izango zen? Autoritatea persona guztiengan onartzen diogunean, guk gure buruari eta besteei, eta balioak garatzen ditugunean kontzienteki. Gauza bada esaten digutena eta bestea da hon egiten dit edo ez, hartzen dut niretako edo ez. Eta horren barnean arauak agertzen dira denen artean adostuak eraikitzeko aukera. Eta hor daude netiketak. Ikusten duzu hor, ataza dagoela. Hori izango da, gure Moodle ikastaroan, erabiliko dugun ataza, netiketak. Eta hori da, duen mintegi honetan, aurreratzen hasiko dena. Eskubideak eta bete beharrak marko honetan, dira guztiontzat, eta gatazka gertatzen direnean, gertatuko dira beti, hausnarketa, empatia, konpromisoa eta kaltearen edo minaren erreparazioaren zentratuko dira. Orai nik esan ditzueke denbora gehiago izan ezkero eta aurrez aurre egon ezkero, zein da zuek inguruan bizi duzuen markoa? Ze alde batera eta bestera, Mariluz Estebanek askotan gustatzen zaidan olerki bi bersotako olerki bat, bi lerrotakoa, gustatzen ez? Garenaren eta izan nahi dugunaren amildegian gara nor esaten du, ez? Xuri eta beltz ez da. Baina, pista bat jakiteko nondik eta nora joan nahi dugun hor izan daiteke. Eta ikasleek berehala ulertzen dute. Askotan gatazketan esaten dizu. Nola da nahi duzu konpondu? Alo Telecinco edo beste modu batez? Berehala ulertzen dute. Pixka bat hor. Azken finean, netiketak dira ziber jokabideak erregulatzeko araua guztion artean adostua eta pistak ematen dituztenak bai teknikoki eta bai sozioemozionalki sarean egoteko. Honek abantailak eta irabazia suposatuko ditu bai gure irakaskuntza prozesuetan, oroitu gaur ez dela hori gaia, horregatik sentatzen gara gehiago harremanetan, eta bai ziberbizitzan. Progresiboki ikasteko aukera izango dugulako ikasle, gu eta familiek eta hezkuntza komunitate osoak bidea egiteko eta horretan trebatzeko. Azkenean, bizitzan, arlo guztietan, erantzun aproposak eman ahal izateko. Eta iritsi gara, bigarren etenaldi honetara. Orain, eskatuko ditudana da,
eta hau bai da ataza, gero, ikastaroan dagoen atazaren hasiera, da, orain arte agertu denarekin, hartu paper bat, nahi duzun, eta 2-3 lerrotan, 4-5 lerrotan, definitun etiketak, zure hitzak erabiliz. Ni isilduko naiz, lehenbiziko hausnarketa hori, alboan baldin baduzu norbait, komentatu, bestela zurekin.
pasako zen. Kaixo, berriz ere, zer moduz, topera, seguro, ez? Lankide komentatu dute ja, batek, gaina, konpartitu duzuela definizioa, esker mila honitz parte hartzeagatik eta gainera besten eskura jartzeagatik. Beste batzu segurazki zuekin eta albokoekin, ze badakigu batzuk taldean ere ikusten duzuela web mintegia, hor ere, nahiko genuket dena, dena aberastasun hori guztia konpartitzeko bideak izatea. Hor, konpartitatako horretan, aipatzen zena zen saretan komunikatzeko erabiltzaileen portaera erregulatzen duten arauen multzoa, netiketen definizioa. Hori da hurbilketa on bat. Gero, oroitu, netiketek berez badutela erregulazio autonomo horren kutsua. Esan nahi du, gainera, guztion ongizatea lortzeko bidean. Hori oso komponente garrantzitsua da, ze horrek definitzen du, gero, gatazkak daudenean, nola kudeatu. Oroitu, saria zigorra eta zigor horren barruan errua, adibidez, klasean lantzen dugunean, pasatu denean askotan, eske bidalizion argazkia biluzik eta gero edatu da. Eta hasten da eztabaida sakon bat, eta gainera erruduna darrizka bidali diolako argazkia. Oroitu, saria zigorra eta gainera erruduna. Hori da, heteronomo horretan. Eta hemen, egin beharko zen, hausnartu, zer gertatu da? Ardurak, zein dira sortutako kaltea? Nork eragin ditu kalte horiek? Nola erreparatu? Eta ze konpromiso hortik aurrera? Hori bizikasik ederki islatzen du beraien proposamen didaktiketan. Gero bukaeren komentatuko ditugu ze proposamen dauden eskura dituzen horiek. Gainetik pasatuko dugu, baino zerbait esan behar dugu garbi da, hau guztia landu daiteke gailurik gabe, sare batean sartu gabe, ikasleekin dinamikak eginez, edo, segun adina, badira gero ja proposamen babestu batzu nolabait ematen digutenak aukera ere ikasleekin batera trebatzeko, adibidez. Hor dugu beldur barik, urtero egiten den lehiaketa horretan, bideo edo formato multimedia audiovisual horietan ikasleek islatzen dute emakumeen kontrako indarkeriaren jarrera hori mezuak botatzen dituzte. Eremu babestu bat hori islatzeko eta ikasteko nola egin bideoak, nola bidali mezuak, gero izaten dira zuzeneko topaketak, horitu horre beti pendiente dugula plastilina honekin komentatzen genuena zen oreka, beti gauza da oreka, online analogiko. Zer gehiago? Ezagutzen dituzue Mintzanet, proposamena, Mintzaneta edozein personak proposatzen du bere burua, nahi duen denbora eta nahi duen egunean, beste norbaitekin euskaraz hitz egiteko. Beste aukera bat, sareetan, modu positibo batez jokatzen ikasteko. Eta bide batez, gure hizkuntza gaitasuna garatzeko. Posible da, zu bat gutxiagorekin, edo alrebez, zu behar baduzu laguntza, eskatzea laguntza. Zer gehiago dugu euskaraz, Booktuber lehiaketa, hor, irakurtzen dira liburuak, eta gero bideoetan beraien kritikak eta balorazioak egiten dituzte. Eta hor dugu, lehiaketa horretan, gero, topaketak ere badira ikasleen artean. Hauek guztiak ere dira ikaslei bideratua. Gamer hauntxia, kolektiboa, komunitatea dugu hor. Horiek zer egiten dute, sustatzen dute bideo jokoen jolasen mundu hori euskaraz. Komponente sozial hori autokontziente bat egin euskaraz garatzeko. Eta hor, komunitate hori, gero eta gehiago edatzen ari da. Eta baituzte topaketak, lehiaketak, eta ba. Igerrak, Instagramen, euskal igerren komunitatea. Argazkia gustoko dituenak, euskal herrikoak, egiten dituzte horako gaien inguruko, eta gero topaketak ere bai zuzenean. Biziber, hori da, TikToken erronken munduan euskeraz sustatzen den proposamen bat ere bai. Eta hemen, eskuinaldean baituze 3, nirekin ikasi, nik uste dut indarratu duela azken bolada, pandemia garaian, liburutegi batera joatea, denbora batez egon ziren itxita, badakigu denek etxean, ez dugula leku batzutan aproposik ikasteko, ez da baliabiderik, seguntze hori, eta
agertu den jarduera bat da, nirekin batera ikasi. Eta hor, YouTube, Twitchen, Discorden, badira personak ikasten ari direnak, eta hor ari direnak erakusten. Eta tarteka, atxeden momentu horietan komunikatzen dira ikusle horiekin. Beste aplikazioa, Be My Age, hori da, ikusmen urritasuna dutenen personei laguntzeko bide bat. Gauza bera, zuk ematen duzu zure izena, edo eskatzen duzu laguntza, eta hor zaude, norbaite behar duenean laguntza, zure txanda baldin bada, aktibatzen da. Eta galdera izan daiteke, arropa hau eta horrekin ondo doakit, bai edo ez, edo kable hau da honena, ikusmen urritasuna duten personei laguntzeko bide bat. Hor azkena jarri dizuet, atera berria delako, ez dut gehiegi jarraitu hurbiletik, baina da, badakizue saretan postureo kontzeptu hori aipatzen dela etengabe, ez? Eta ari garela mundu zoriontsu hori islatzen, eta hori ere ez dela erreitea, eta kritika zorrotza daude hor ere bai. Bueno, atera da hor sare bat, Be Real, eta hor, ikusi behar, zekero deni baute bere buelta, da, momentu batean, zauden lekuan zaudela, badituzu 2 minutu argazkia ateratzeko, ez duzu astirik prestatzeko janzteko beste modu batez. Bueno, posturioaren kontrako ekimen bat. Bueno, gauza da, ez dugu zertan egon behar sareetan, baina igual, momentu batzuetan, sartzen bagara ere, baditugu aukera babestuago batzuk frogak egiteko edo gure trebakuntza bide egiteko. Bueno, guazen, beste alde horretara, zibergatazkak. Digitalean komentatu dugu, ere, bizitzaren parte dira. Bizirik egotea, harremanetan egotea da. Harremanak izatea, gatazkak izatea da. Eta batzutan nahikoa da bat, bere buruarekin gatazkak izateko, horitu. Bere buruarekin, ingurukoekin eta osotasunarekin. Zer gertatzen da digitalean? Badirela ezaugarri berezi batzu. Eta da, komunikazioa besteekin konplikatzen dela. Zergatik? Input gutxiago ditugulako, eta orduan gaizki ulertzerako aukera gehiago. Eta bestela, gogoratu, zein izan den zuen WhatsApp edo Telegram edo taldeetan izan den azken gatazka talde batean. Askotan izaten dira. Gaizki ulertzeak, audioarekin egia da, pixka bat orai badugula tonua neurtzeko beste bideoa, baina hor gu prest gaude informazioa hartzeko modu askotan, eta digitalean batzutan galtzen da informazioa. Hori kontuan izan behar da. Da gero beste gauza bat gure ikasleen kasuan gehien bat. Zuhurtzia gabekeria. Hartzen dute, hor daude, eta ez dute ezagutzarik, eta joaten dira, dutenarekin. Eta hor sortzen dira gatazkak. Batzutan intentzio txarrik gabe, ez dakite. Eta hor dago gure zitzailo bezala, progresiboki erakusteko aukera hori. Eta baita ere, zaurgarritasunik ezaren sensazioa. Badakizu zen ez, niri ze pasako, ni kontrolatzen dut, ni badakit. Zibergatazken klabeak. Labur-labur ere, gatazka kudeatzeko estilo desberdina daudela. Harrera egiteko gatazka bati normalean da, gatazka, berdin sufrimendua, berdin katastrofea horitu. Baina, beste modu bat aztertzeko. Bi klabe, bat. Ze garrantzi ematen diogu harremanari, gatazka baten gaudenean, eta ze garrantzia ematen diogu gure interes edo beharrei. Ikusten dute, bi horiek kombinatuta da gatazka batean hartzen dugun jarrera, edo gatazka batean aldatzen dugun jarrera. Adibidez, lehen komentatu dizuet WhatsAppeko administrari arazo hori. Hor, harremanak ez duten importa zuen, bere interesa nahiak edo beharrak. Bera nahi zuen horrek botatzen zuen. Eta bestean nahi zuen bere talde bat, bera kudeatzeko. Interesak zuen indarra. Hor sartzen da lehia eta irabazi nahiak. Norbaitek irabazten du, baina besteak galdu egiten du. Adibidez, presiopean argazkia eskatu duenak bere beharrak bete nahi ditu. Besteak amore ematen badu, lehen etxidu harremana bere beharreiz. Ulertzen dute pixka bat hemen kokatzeko. Gerta daiteke, negazioak izatea gatazkean, niri berdin dit, igual bai, batzutan, jakin behar da, provokazioetan esartzen. Izan daiteke, beldur ere bai, kaltzte larriago bati. Hori guztia da, kontuan izan behar dena gatazka. Zergatik ez du zer esan? Zein izan da bere jarrera? Eta hau ez da bere borondatea da, segun, ze balio ditugun, ze sinesmen ditugun, ze bizipen ditugun atzean. Hemen beti, batek galdu besteak irabazi. Ikusten zu, erdian dago negoziazioa konpromisoa.
Hori izango zen autonomoa. Gauza batzuk galdu, beste batzuk, hau izango zen biderik arruntena eta idealena momentu batean, eta beti ezin dena da, ulertu. Ja lortzen dugun bide bat, harremanak zaintzeko eta beharrak guztion beharrak asetzeko. Bueno, pixka bat gatazkak hor kokatzeko. Vale? Ziberarriskuak. Arrisku ugari. Baina da, bizitzan bezala. Extimitatea ez bereiztea zer den intimo, zer den publiko, zer den pribatu. Gehiegizko esposizioa, datu gehiegi erakustea, zure pribatutasunean hutsune handiak uztea. Algoritmoen nagusikeria sinestea, eta ez izatea kontziente sarean gaudenean, segun ze saretan gehiago, algoritmoak erabakitzen dola zer erakutsi, zer sartzen zarenean eztabaida batean, indartzen ari zarela eztabaida hori. Bueno, hori ez baduzu kontzienteki landu, hori erreproduzitu egiten duzu, isolamendua ere bai batzutan, gehiegizko erabilera, adikzioak ja beste maila bat dira, eta hor daude izan daiteke apostuak, edo izan daiteke pornoaren kontua, edo, bueno, ikusten dute hor, muturrera ematea eta pentsatzea hori normala dela, zalantzan ez jartzea. Edo, FOMO eta homofobia sindrome horiek direla, altxatu telebiziko gauza telefona begiratu. Lanetik atera edo ikasleak. Joanetek komunera, pasatu daizue, eta hartzen dute. Sakelekoa eta altxapeka joaten dira. Beraiek, badituzte gailua, badute ordenagailua, badute tablet bat, zergatik eramaten dute telefonoa. Hor, gertatzen ari direlako zerbait, beste inguru horretan oroitu, eta sensazioa da, aber galtzen ari naizen, hor zerbait. Eta, telefonoa etxan utzita, hor dagoen estresa eta ansiedadea. Bueno, hori dira, arriskuak kudeatzen ikasi behar ditugunak. Progresiboki pistak eman aldizkiegunak. Ziberindarkeriak. Bueno, argi eta garbi, hezitzaile bezala, gure ikasleekin, ziberbullyinga. Ziberbullyingaren oinarrian, datu guztiek, behin eta berriz esaten dute, hor dago dela, zibersexismo, machismoa, arrazismoa, homo, lesbo, transfobia, jatorriagatik bere bazterkeriak, desberdinak izateagatik markaje zigorroiek, eta horiek aurrez aurrekoan, zein onlinean agertzen dira. Agertzen dira eta ezberdin, ezkopuru berdina, baino gero eta gehiago dagoa kontua. ICIBek egin zuen azken ikerketan, esaten zuen gure ikasleen artean, ziberbullyingak gehiagora doala, 3%an kokatzen zuela, esan dezakegu 3% versus aurrez aurrekoa ez da, bueno, baina igual horiek dira milaka ikasle daudenak hor egoera, eta egoera horiek zaindu behar ditugu, eta eman behar ditugu mekanismoak ikasleak alduntzeko eta erabakiak hartzeko hor bidean, nori izan, norekin kontatu. Datu horiek ere esaten zuten, oso gutxitan joaten dira irakaslearen gana laguntza eske. Bueno, hor badugu informazio pila. Indarkeria horiek geldiarazi behar dira ahalik eta lasterren. Hor bizikasik, atera du ikastetxeetan, ikusten duzu hor, jarduteko orientabide gida bat, oso interesgarria, pista ederrak ematen ditu nola jokatu. Eta pista testu inguru hau ere kokatzeko. Hor, bereziki, horretu, 3 bereizten direla, dela jazarpena jaso egiten duena, ikuslea direna, eta hor, isiltasunaren legea, horiek ikusten dute, baino amore eman dute, ez dute zer egiten, horretu harrera estiloan, lehenesten dute harremana, beste zerbaiten aurrean. Eta erasoa egiten duten ikasleak. Bueno, bereziki, laburbilduz, ziberbullyinga eta bullyingak gauza asko dituzte berdin. Baina, pero ziberbullyinga baditu intentsuago diren beste gauza. Labur esan da, botere desoreka berdin. Intenzionalidadea berdin. Askotan, baita ere, komponente ziurtzi gabekeri komponente bat ere egon daiteke. Baina hor, min egin nahi da, edo egiten ari garenean badakigu kalte bat edo sortuko dela. Errepikapena, normalean errepikatzen diren kontuak izaten dira, persona batean fokuratzen dira, berdinen artean, ikusleak konplizeak dira, eta horri aurre egiteko ez da gauza individuala, hori da, emakumeen aurkako indarkeria bezala. Egiturazkoa da, eta erronka sozial bada. Eta hemen ere hezkuntza komunitate osoaren inplikazioa beharrezkoa da. Eta orain,
zer da intensuago ziberbullyingarekin? Tempo abiadura. Askoz ere azkarrago egiten da bidea. Eta irauten du minak gehiago. Geldiarazteko zailago da. Argazki bat hasten bada zirkulatzen, ordu pare batez, eta horiek ezagutzen ditugu kasua guztiak, daude ez dakizen balekutan. Eta hori geldiaraztea zailago da, adibidez. Noiz nahi eta non nahi egin daiteke min kalte hori. Ondorio larriagoa. Eta behin egitearekin ere nahikoa da, baduen potentzialtasun horrekin. Esposizioa askoz ere handiagoa da. Aurrez aurrekoan, zuiaten zara etxera eta egiten duzu, babesten duzu hori. Hemen ez, esposizioa da, haunitzez handiagoa, 24 orduzu, babes gabezi sentsazioa haunitzez larriagoa da, jasan duenarentzako, anonimotasuna errazagoa da, eta jarraipen egiteko horri guztiari eragile gehiago behar dira. Eta legirantzukizunak ere larriagoak. Hori guztia gidan, bizikasi karritartoko gidan duzu sakonago, baina hori izango zen markoa. Eta iritsi gara hirugarren eta azken praktikanetara. Agertu diren gai hauen guztien artean, zein izango ziren zuretzat, netiketetan agertu beharko zutenak bai ala bai. Posei, zerrendatu. 2 minutu utziko ditugu lehen bezala, eta gauza bera, zure zerrenda, gero partekatu nahi baduzu sarean edo zure ingurukoekin, aurrera.
Kaixo berriro, zer moduz? Seguro zerrenda bosei, baina zerrenda luzeago ere agertuko dela, ez? Batzutan, hasten gara dena zehazten eta batzutan hasteko nahikoa izaten da oinarrizkoa da momentu honetan gure inguruan pilpilean dauden gaiak aipatzea. Eta iritsi gara azken atalera. Eta gu, hezitzaileok zer egin dezakegu honetan, edo nola antolatu dezakegu gure irakaskuntza prozesu horretan gai hau. Hasieran ikusi dugu, eduk, profesional bezala, kompetentzia digital lehen barnean, sartzen duela gaia. Eta orain, mezua zein da. Erabaki dugu, aurre egingo digula gaiari. Eta aipatu dugu, ezer ez egitea, berdin da beldurragatik uste dugulako gure kontua ez dela, egitea da. Ikasleek gaitasun hau beharko dute bizitza hon bat eraiki ahal izateko. Guk ez badugu egiten, beste norbaitek egingo du. Hor, proposamenak, hor ditugu, aspalditik bizikasi eta ezkidetza, proposamen garbiak egiten, ariketak ikasleekin gelan lantzeko, hau guztia martxan jartzen dutena. Alde batetik, prebentzio mailan. Prebentzioa da, prebentzioa askotan da, gauzak ez gertatzeko. Gatazkak ez gertatzeko prebentzio neurriak hartzen ditugu. Baina hala ere, badakigu gertatuko direla. Orduan, gertatzen direnean, ze estrategia garatu ikasleekin hori da prebentzioa. Eta hori egin dezakegu ikasleekin batera, ze ez dugu gut dena jakin beharrik, ze hori da guri gertatzen zaiguna, horretu guk espazio hauek berandu jaso ditugula, batzutan sentitzen garela ez gaudela ziur, baina ikasleek badute esperientzia kontatu, beraien esperientziarekin eta egin dezakegu haiekin batera, bakotxa bere neurrian. Desikasi ikasi ditugunak eta mingarriak, aldegarriak direnak, berriz ere ikasteko. Eta hor, berriz ere, eskidetza eta bizikasi, markoa eman digute, baliabideak ematen dizkigute, desikasteko eta guztiontzako bidezkoagoa den mundu bat eraikitzeko, bai analogikoan eta bai digitalean. Eskidetza gune gainera, duela gutxi ireki dute webgunea, badira ariketak, bizikasin ere ariketa mordua daude eta badakigu gainera, hemendik otsaila bitartean gehiago iritsiko direla. Guk zer egin dezakegu etengabeko prestakuntza prozesu horretan murgildu. Bakotxa bere neurrian eta elkarrekin. Ikusten duzue, txat horretan konpartitzen dugun informazioak zein indarra duen, ze pistak ematen dizkigun taldean indarra bide ongi bideratua sekulako da, eta digitalean ere bai. Sareratu adituekin. Askotan komentatzen dugu pandemia honekin, ze aukera izan dugun, goi mailako zientzialari eta divulgatzaileekin kontaktu zuzena izateko saren bitartez. Beraien ikerketa, galderak egiteko aukera. Berdin da gure disiplina, gure maila, izango dugu aukera, haiekin egoteko eta ikasteko mugitzen hor. Ikasleekin zer egin dezakegu? Ahaldundu teknikoki, soziomazionalki, ziberbizikidetzan murgiltzeko berme batzuekin. Netiketan landu, klasean, ikastetxean, familiekin. Deno behar dugu estrategia nolabait optimizatu bat, denen indarrak biltzeko. Sare sozialak edo ziberbizikidetza ikasgelara eraman. Ez du zertan izan behar sare batean murgilduta, izan daiteke eduki bezala, hitz egin horren inguruan. Izan daiteke tresna bezala, izan daiteke baliabide iturri bezala. Kurrikulumean inkorporatu eta sartu. Eta horitu hasieran esan dugula, gaur ez da gaia, baino euskaraz sustatu. Ziberbizikidetza euskaraz sustatzea emango digu aukera euskara sustatzeaz gain ikasleak ahalduntzeko bere bidea egiteko. Baliabideak. Bizikasik, badu atal bat, ziberjazarpena izena duna, eta hor daude hemen ikusten dituzuen baliabideak. Online, komentatu ditugun gauzak ikaslei begira nola bideratu daitezken. Eta horrez gain, bada ikasgelarako bat materialak atal bat ere bai, eta hor zikloka bizikasi taldeak egin dituna da, hemengo batzuk eta beste proposamen batzuetatik, ja gelarako jarduerak antolatu. Asko dira aurrez aurrekoan lantzeko, baina baita ere batzu daude ja
munduari begira, eta hemendik otsailean badakigu, esan digute, ari direla indar handia horretan jartzen. Beraz, ez galdu begibistatik hau. Gero, badugu, ziberbullyingari prebentzio bezala Maite Garaiordebilik egindako programa. Eta gaztelaniaz ere beste gauza batu, bizikasik berdin, badu euskaraz eta gaztelaniaz, eta hor, norbaitek sakundu nahi baldin baduzue, proposamen batzuk. Bat, HIKT horren inguruan, la era TRIC, factor relacional y de comunicación horren inguruan. Bi, programa bat, Jose Maria Abilesena educar en redes sociales, oso ekintza zuzenak erabilgarriak ikasleekin martxan jartzeko tita batean, mailaka, eta hemen dago baita ere zibermentoren proposamena, hori da, ikasle aditu sare bat sortzea, eta gero erreferentea bihurtzea beste ikasleentzako ere bai. Lehen komentatu duguna gaztelaniaz ere bai, eta gero hemen baditu 3 oso garrantzitsuak, pixka bat nolabait kokatzen gaituztenak emakumeen kontrako indarkeria edo indarkeria matxisten testu inguru horretan, baina eremu digitalean. Zibersexismoa, genero indarkeria gure ikastetxetan, eta azkena emakunderen argitalpen bat, Esti Linares Bailork egindakoa, iceberg digital matxista. Hori da, EAEko ikasleekin egindako ikerketa bat, eta badituzte informazio esanguratsuak edo. Laburbilduz, ez ditugu aipatuko, hor dituzue, komentatu ditugun 10 gako, 10 ideia nagusi, pixka bat laburbiltzeko zer den komentatu duguna. Ziberbizikidetza hor dugu, nahi edo ez, eta eragiten ari da gure ikas-irakas prozesuetan, eta gure bizitzan, harreman bizitzan. Zerbait egitea dagokigu, indarkeriari stop geldi berehala, eta erantzuna kolektiboa izan behar du. Laburbilduz. Aurkezpena ja dagoeneko Moodle-gunean eskuragarri duzue, beraz hor ere errepasatzeko eta informazio gehiago nahi izan ezkero, gero izango dugu tarte bat bai galderak erantzuteko, eta orain Arratek komentatuko dizue hurbilagotik zer den hasi dugun ataza hori Moodle-gunera eraman da. Eskerrik asko, Make, bekenetan interesgarria izan da zure hitzaldia. Bai gure ikasleekin lantzeko, baina bai ere hausnartzeko, seme-alabak adin horietan, ez da, haurrak ero nerabeak ditugun horiek, eta gure saren erabileraren inguruan hausnartzeko ere heldu bezala, ze jarrera dugun, uste dut denentzat izango zela oso interesgarria. Bueno, Makek ja lagundu digu bere hitzaldian egin beharreko ataza horri eusten. Dagoeneko definizioak osatu ditugu eta gainera etiketaren inguruan 5-6 arlo aukeratzeko denboratxo bat eman digu. Orain horri erreparatuta, ataza burutzeko eskatzen dena da. Pixkat, etiketan inguruan eta aukeratu ditugun arlo horien inguruan informazioa biltzea eta hautatzea pixkat. Zein izan daitekeen gelan guretzat interesgarria. Aztertu ondo, zeintzuk diren, danok ezagutzen ditugu gure ikasleak eta hasieratik gaude esaten saiatu behar garela egiten ditugun ataza hauek eta hartzen dugun lan hau benetan erabilgarria izan behar dela gure errealitatean, eta orduan pixkat aztertuta zeintzuk diren gure ikasleen beharrak, momentu konkretu honetan ditugun ikasleen behar horiek, aukeratu gai horietako, etiketarekin lotuta dauden gai horietako bat. Ero bi, landuko genituzkenak ikasleekin gelan, benetan momentu honetan komeni zaizkigunak lantzea. Eta gure arloarekin ere bat datozenak, edo bestelan moldatu gure arloa lan egiteko moduan. Eta prestatu material bat gelan erabili daitekeena, ikasleek modu aktiboan parte hartzeko etiketan inguruko gaitasunak garatzen, eta horiek jaso ditzakegu nahi dugun moduan.
portfolio, aurkezpen digital batean, infografia baten, txosten batean, zuek ikusi. Eta gero horiek gure portfolioan sartu eta portfolioaren URL-a Moodle-gunean partekatu. Bai? Animatzen zaituztegu ere, nahi izan eskero, badakizue Traola badaukagula, Traola hitzaldiak hor ere partekatzera, erosuen hausnarketak konpartitzera, gai honen inguruan. Hori da, pixkat, egin beharrekoa. Hau da, aukeratu ikusi ze behar dauden gure eskolan, beharrak asko izango dira, ero gure ikasleek ze behar dituzte, seguruatik asko izango dira, eta deneri momentu berean ezin zaie eutsi, priorizatu, informazioa bilatu. Eta informazio hori gure errealitatera egokitu eta material bat prestatu ikasleekin erabili ahal izateko gelan. Eta hori gero aurkezpen baten txertatu, zuek nahi duzen moduko aurkezpena izan daiteke, eta portfoliora igo, portfolioaren URL-a Moodle-en sartu, eta nahi izan ezkero, sare sozialetan ere gurekin partekatu, ero zuekin, denon artean egiten baitugu lantaldea hemen. Eta, igual, makek zerbait esanetea nahi du horren inguruan, ez, bai. Vale, hurrengo web mintegia otsailaren 9an izango da, eta ebaluazioaren inguruan izango da. Kristina Etxeandiak izango dugu gurekin. Eta zuetariko gehienak dagoeneko Moodle-gunean izena emanda izango duzue eta ikastaroa jarraitzen zaudetenok, atazatxuak ere burutzen ari zarete, nahiko zarete entregatzen ari zaretenak. Baina, bada ezpada, segundutxo batean, ez du luze joango, berriak baldin bazaudete batzuk, gogoratu nahi dizuegu, Moodle-gunean eta ikastaroan izena eman ahal izateko, akzesoa izateko, Moodle-gunean izena alta eman behar duzuela lehenengo. Berritzegune nagusia DigiPrest, web orrialdean dituzue loturak biak egiteko. Moodle-gunean alta eman, eta behin Moodle-gunean alta emandakoan, ikastaroan sartzeko aukera izango duzue. Bai? Moodle-gunean alta emateko olako orritxo bat bete beharko duzue, eta gero ja, automatikoki sartu ahal izango zarete ikastaroan. Bai? Automatikoa, zuek sartzen zarete eta egin ahal izango dituzue. Hemen, klikatu ezkero, aurketuko dituzue atazak. Orain gehitzen baldin bazarete, orain hasten baldin bazarete ikastaroan, hasi zaitezkete hasieratik ere aurreko web mintegiak grabatuta daudelako eta bertan dituzuelako atazak burutzeko eta pixka prozesua jarraitzeko zuen martxan behar duzuen material guztia. Bai? Dagoeneko 2, 3. Hemen dago, irekita dagoeneko, eta moduloen struktura beti da berdina. Aurrez egiteko galdetegi bat pixkat aurrezagutza horien inguruan hausnartzeko, batzutan pixkat berandu ibiltzen gara eta sentitzen dugu, badakigu epea hundirik ez dugula ematen, saiatuko gara gero eta denbora gehiago emoten eta lehenago irekitzen, bai? Gero web mintegia bera, web mintegia zuzenean eskaintzen da zehaztutako datetan 2 aldiz, behin goizean beste behin arratsaldean, zueri hobetu onduen egokitzen zaizuen momentu horretan gurekin egoteko. Gero egoten da, hor gelditzen da grabatuta, bakoitzak nahi duen momentuan ikusteko. Erabiltzen den aurkezpena ere bertan edukiko duzue, eta ataza burutzeko tokia ere, ataza igotzekoa, ze badakizue portfolioan egiten dugu, kanpoan egiten dugu, portfolioan gehitzen dugu, eta gero portfolioko URL-a gehitzen dugu ona. Berriro ere galdetegi bat, ia prozesu guzti hori hitzaldia egin da gero, zerik hasi dugun, guk ikusteko nola gero eta gauza gehiago dakizkigun eta aurrera egiten ari garen, eta informazio osagarrirako gune bat. Hortaz gain, foroa ere, zalantzak argitzeko zuen artean eta berritzeguneko aholkulari batzuen erantzunekin. Eta orain,
Utziko ditugu 5 minutu galderak egiteko foroan eta foroan txatean parkatu eta berriro egongo gara zuekin segituan erantzuten saiatzeko. Bueno, hementxe gaude berriro, gaur ibili zarete nahiko aktibo make jarritako atazatxo horrek burutzen, baina galdera gutxi egon dira. Bi dagoeneko erantzunda daude, eta bat estekeri erreferentzia egiten diena, esteka horiek daude jarrita, Moodle-gunean jarrita dagoen PDF-an. Aurkezpena PDF-era pasatu da, eta PDF hori dagoeneko zintzilikatuta dago bertan, eta hor dituzue estekak. Dena den, horretaz gain, material osagarrietan ere jarriko ditugu esteka horiek zuek. Eta besterik ez bada, mila esker horregoteagatik, badakizue non topatu gaituzuen, berritzeguneetan, baita ere sareetan, hor ari dira lankideak orain pixka bat gure erabiltzaileak konpartitzen, eta baita ere egiten duzuen guztia, eta badakizue hau da, ensaio, eta saiakera egin, eta ikusi zer da bilenon gurekin konpartitzen baduzue, gu oso eskertuak. Gure esperientzia da, elkarrekin ikasten dugula gehiago, eta hobeki. Animo gaiarekin, ezinbestekoa da, estrategikoa da maila askotan, gure ongizaterako eta bidean gaude. Hurren arte. Aio. Bueno, hementxe gaude berriro, nahiko aktibo egon zarete proposatu dituen ariketak egiten, baina galdera gutxi izan ditugu. Bakarrik galdera bat. Baten bate komentatu du urtarrilaren 13an itziko dela Selfie for Teacher eta galdetu du noiz irekiko den berriro. Momentuz ez dakigu ezer, baina jakin bezain laster Moodleko zera informazio foroan iragarriko dugu. Eta besterik... Eskertu berriz ere, hor egoteagatik, parte hartzeagatik, badakizuen on gauden, berritzegunetan topatuko gaituze, baita ere sareetan, eta indarrak biltzeko moduko gaia denez, egiten duzuen guztia ere gurekin konpartitzen baduze, eskertuko dizuegu. Mila esker, laster arte, ongi izan.